San Anton egunaren bueltan beti egiten dute txotx irekiera, hau olako sagardotegian, eta itzaki honekin urte honetan ere bertara gerturatu gara, giroa nolakoa den eta denboraldi honi nola hasiera emango dioten ikusteko, eta horretarako eguneko protagonistetako bat izango den Eider Bengoetxea dugu gurekin kameraren aurrean. Pixka bat konta ezaguzu, Eider. Nola zaude 2026 urteko txotx irekiera honen atarian? Nola nagoen, pixkat urduri egia esan, ez? Azkenean, izugarrizko montajea da urtengoare bai, erraldoiekin, Bidasoako erraldoiekin, eta, lasain egon orain hartu, baina orain pixkat hasi naiz urduri zen, bai. Hori da, azkeneko minutetan harrapatu zaitugu, aurreko urtea oso berezia izan zenez, 2025 urte hori, 25 urte hurrena ospatuz, pixka bat nola heldu diozue aurtengo errokari, hain festandia antolatu ostean? Erronka, beti bezala, ez? Pixka bat saiatu gure lana egiten beti bezala, eta, aurtengoa izan du da beste erronka bat ere bai, gauza sentzillo edo egin nahi genuen, eta, azkenean, pixka bat emozionatu gara denak, hau antolatzen, eta esan dezakegu ilusio handiarekin montaje polita egin dugula. Aurreratu diguzu, protagonista bereziak izango dituzela, hain zuzen ere Bidasoako erraldoia, konta iguzu pixka bat, nola erabaki zenuten autu hori egitea? Izan duzen, beti buruan genuen ideia bat zan, azkeneko urteetan ikusita Irunen egin duten ibilbidea ez, girotzeko gure kaleak, aurrak, ez aurrak bakarrik, helduak ere bai nola girotzen dituzten, eta, aurten ere, azkeneko aldiz ikusi nituen abenduan Pamela Monteron, eta, pentsatu nomen, beraiek egin behar dute txotxirekera. Eta esan nienean, ilusio handiz onartu zuten, eta, hortekan aurrera, prestakuntzak oso erresa izan da, beraiek lan egitea egia esan. Gaurko ekitaldiarekin hasita denboraldi osoari emango diozue, hasiera konta iguzu pixka bat, zeintzuk dira zuk emango zenituzkeen aholkuak sagardotegi denboraldi honetaz disfrutatzeko gaian aditua zaren heinean? Nik animazu jendea lasai etortzea beti bezala, eta sagardoa dastatzeko ilusioarekin eta gogoarekin, ez? Animatzen jendea ere bai aste tartean etortzera nahi alduenak behintzat, giro lasaiagoak izaten direlako eta aukera gehiago izaten delako sagardoaren gain gehiago jakiteko, ez? Sagardoari buruz eta beti joku gehiago izaten dugu, baina behintzat jendea dastatzeko edo sagardo ezberdinak probatzeko gogoarekin etortzea. Bikain, gure partetik onberapen hori luzatuko dugu eta eguna primeran atera daia espero dugu, beraz, mila esker. Eskerrik asko. Tenemos ahora con nosotros a José Nirigoyen García, que es el responsable de Bidasoako erraldoia, que en los próximos minutos vamos a contar un poco por qué están aquí, por qué van a formar parte de esta apertura del txotx en Ola Sagardotegia. Lo primero de todo, José, imagino que sería una grata sorpresa, ¿no? Bueno, enorme, una sorpresa grandísima porque, sobre todo con los precedentes que hay de la gente que inaugura siempre la temporada de Sidere, y especialmente aquí en Ola. Entonces, para nosotros será un orgullo, un orgullo inmenso, una sorpresa que nos ha costado gestionarla, pero dijimos, no, hay que poner toda la carne en el asador porque el acto lo merece. Eso es, una sorpresa grande. Vosotros trabajáis con los Erraldoiak y con los Buruandiak, imagino que algo especial, ¿no? Porque al final también estáis unidos a esa cultura vasca, entonces será importante traerlo aquí a la sidrería, ¿no? Exacto, sí, siempre hemos buscado, de hecho, los Erraldoiak es algo que va muy intrínseco con la cultura vasca, ¿no? La cultura además del norte, ¿no? Entonces, el aunar la sagardotegia, algo tan tradicional, con los Erraldoiak, además que parece que había esa diferencia o esa línea de separatoria entre la gente que utiliza la sagardotegi y el mundo de los erraldoiak, ¿no? Entonces, claro, el meter unos gigantes en una sagardotegi era algo así, algo novedoso, ¿no? Y dijimos, entonces, el aunar toda esa tradición para nosotros es muy importante y sobre todo para que se vea el vínculo también, sobre todo las nuevas generaciones, porque somos una comparsa que somos muy cercanos, nos gusta mucho interactuar con la gente, nos encanta que la gente se meta en los erraldoiak. Entonces también el que vean que los erraldoiak vienen a una sagardotegi para las nuevas generaciones también va a ser importante. Eso es, encima en este momento en el que los gigantes se encuentran en auge, ¿no? Porque vemos que sobre todo dentro del público infantil tienen mucha aceptación, ¿no? Sí, la verdad que llevamos unos años sin ánimos de ser egocéntricos y la verdad que hace unos años solamente había gigantes grandes, parece que estaba un poquito muy separado del contacto con el público. Nosotros apostamos por introducir el tema más, apostamos por unos gigantes chiquis, por unos gigantes medianos, incluso ahora por unos galchagorris. Hace 3 años hicimos unos galchagorris, algo nuevo. Entonces, claro, la verdad que han cogido un auge porque para los niños, especialmente los niños, lo veían algo como inaccesible, un gigante grande, 4,5 metros de altura,
de 50 kilos para arriba. Sin embargo, ahora que se puedan meter unos galchagorris, para ellos también es un vínculo de cara al mundo de los gigantes y ha generado que cuando salimos a la calle, al ser tan cercanos, pues esos incondicionales seguidores que nos siguen allá de donde vamos, en este mundo de locos y de sueños que digo yo, puedan también sentir lo que es ver un gigante desde dentro, porque no es lo mismo ver un Herraldo desde fuera que vivirlo desde dentro, ¿no? Y cuéntanos, ¿qué habéis preparado para el día de hoy? Bueno, pues tenemos un par de sorpresillas, pero la verdad es que no queríamos estar físicamente en el sitio. Si algo caracteriza a un gigante, especialmente a Bidasoa Herraldo Jak, es nuestra alegría, la música, nuestra diversión, el querer trasladar esa ilusión y esos sueños. Entonces vamos a preparar una cancioncilla para bailar aquí en la Sagardotegi, un poquito con la limitación que tenemos del espacio, pero bueno, va a quedar muy bonito porque va a sonar muy bien. Y luego pues algún pequeño detalle también de cara a Ola Sagardotegia, sobre todo por contar con nosotros en un momento tan especial que para nosotros va a estar ahí en el cuadro de honor, ¿no? Genial, pues muchísimas gracias y que vaya todo muy bien. Muy bien, a vosotros, eskerrik asko. Orain Bidasoako erraldoiak konpartsako bi protagonista berezi dauzkagu, Adrian eta Altea, eta beraiekin hitz egingo dugu pixka bat kontatu diezaguten zer den Bidasoako erraldoien parte izatea. Lehenik eta behin konta iguzue, nola jakin zenuten dantzatzeko aukera izango zenutela, olako txotxi irekiera honetan parte hartzeko aukera izango zenutela? Guk beste egunean jakin egin dugu. Bale. Eta pixka bat konta iguzue, zenbat denbora daramatzazue erraldoiak dantzatzen? Ni daramatz 2 urte Bidasoako erraldoietan, eta hori. Bale, eta zure kasuan? 6-7 urte, ala. Bale, oso ondo, eta konta iguzue, nola entzaiatzen duzue, pixka bat nola prestatzen zarete dantzak ikasteko eta nola egiten duzue? Ensaiatzen dugu pabellon batean, eta bertan esaten digutenean dagola irtera bat horrela espeziala, ikasten dugu dantza eta bertan dantzatzen dugu. Hori da, eta konta iguzue, pixka bat zer prestatu duzue gaurko emanaldira begiratzen, zuek normalean kalean ibiltzen zarete dantzan, orduan izango da pixka eta arraroa igualez, eraiki baten barnean dantzatzea, horrek ere bere zailtasunak izango ditu, ez da? Bai, baina egingo dugu dantza berdina eta horri. Oso ondo. Eta konta iguzue, ze espero duzue gaurko egunaz, ez dakit senideak ikusten etorri diren zuek ikustera, familiak edo lagunak, ze nolako espero duzue gaurko eguna? Espero dugu ondo ateratzea eta ondo pasatzea. Eta zure kasuan? Berdina eta posa. Bale, oso ondo, ondo atera dena eta ondo pasa, bale? Eskerrik asko. Ikusten dugu beti txalaparta eta adarra olako txotxi irekierako elementu galezin horietako bat dela. Konta iguzue, nola zaudete urtengo txotxi irekieraren aurrean? Ondo. Goguakin, urtero jotzen dugu eta nik hemen badamazket zenbat urte. 20 urte. Oseak, gustora. Beraz, esperientzia baduzu, baina ikusten dugu ere, belaunaldi berriak ere, jokoan sartzen direla, ez? Leheno jotzunen beste neska batekin, minura hiltzi zailekon, eta hilobakin. Eta berezia izango da aitonarekin batera jotzea, ez da? Bai, zerbait oso espeziala da, eta gaur egun oso gustura nago bekin, eta txalaparta jotzea. Hori da, belaunaldi berriak ohiturekin eta tradizioekin hor sartzea eta horiek ez galtzea garrantzitsua izango da, ezta? Bai, orain dela 7 urte irakatsi zidan, eta hortikan aurrera ja dale eta dale. Konta iguzue, asko entzaiatzen duzue etxean, ezakit urtero zerbait berezia ekartzen alduzuen edo pixka bat beti berdina egiten duzuen? Denbora dugu bai itzen dugu, baina hau lanian nola biltzen den, lehen eskolan ibiltzen zen da, denbora gutxikin. Bi jatetik horrela zeiten. Bikain, eta konta iguzue, ze espero duzue gaurko egunaren inguruan? Zerbait espeziala ikustea guztiek, eta ondo pasatzea, gozatzea. Hori da, guk ere berdina espero dugu, beraz, mil esker. Zuei, ongi pasa.
Autonoaz abiatuko dugu hemen egin beharrekoak orain zentra. Txaloak, ezker bereziak ere, Oian, Pello eta Antoni, baita enekoitzeri ere, haurek urtero txistuz eta aurrezkuz egiten bai dute, eta nolabai, orain, egingo darako, txotx irekiera ofiziala. Cago en la leche. José, al revés. Egun onden hori eta aurtengo sagardo berria. Mentxe dituzte, Bidasoko erraldoien ordezkari bezala Jose, Tomas eta Angel. Hiruentzako, hiruak jasoko duten nolabait Bidasoko erraldoien oroigarria altxatu ikusteko jendeak. Ominduek jasotzen dutena. Hortxe, Joseren eskutik, Jose Irigoyen, Eiderreri, Ola Sagardoteiari oparia, oraintxe ikusiko duguna, biztaratuko duguna, urduri, Eider? Eta nola ez, zoragarri olako kuadro batetan, beraien irantziarekin, eta baita Bidasoko erraldoiek jakitezazuen badituzte olako panpin, beraien erraldoien panpinak eta gaurtxe opari Ola Sagardotegiari. Duko somatzen nuen, bazela zerbait arraro, lau erraldoiri kaso egin gabe, barrura ezin igaro. Herri handineko bat irundala, ni behintzat horretan nago. Lehenago handi baldin bagenun, gaur inoiz baino handiago. Zenbat erraldoi ta zenbat lagun, etzerate bat edo bi, hauekin dantzan oreka zaintzen
ezer ez dedin erori. Bidasoako erraldoienak erakusten digu ongi, eskertzen jakin behar degula, ikusten ez den lan hori. Erreka batek bereizten ditu, egoa eta ifarra, arrantzalea eta ijitoa, bai ere baserritarra. Hemen festetan ibiltzen dira, nunai sortzen dute farra, mundu triste hau alaitutzeko, badago zuen beharra. Baina ezin izango da bat, dena lanta denan neke, dantzan ikusi eta basoei heldu behar genieke. Gozatu beraz honegin denoi, sabelak gustora bete, ta ez kezkatu han alturatik, ondo zainduta zaudete. Tokia ere, emana gehiago eta orain Bidasoko erraldoiek, nolabait beraien agur ere zuei begira dago, eta hala egingo dute. Ire batez, aipatuko dizuet hauek hasi bitartean, gero izango dugula bertsolarentzako aukera ere, agurra egin diguna, Oian, Pello eta Jon urtero etortzen zaizkigu agurra frontoian eta erraldoiek ere, nolabait gero agian zerbait egin dezakete arratsaldeko. Ilusioz betetzeko eta dendelan beste konpainia ona jateko onarekin ez tekeio gira aroa dago kantauri itxasoa dizuta zara dago
gaztetxoak eta zen gaztetxo baino epitago kuadrilo niri, Txalo Zapatala, bigarren pieza jo eta orduan ere, hasiko dira nolabait olako langileak lanen txoritzuekin, eta aztatzeko aukera izango duzue. Ezkerrak eman, txaloak eman, hemen dituzue, Bidasoako erraldoiak, urte guztia zera hainbat ekitaldien aurre egiten diete, Irunetan bai, eta bela jarraitu dute, hauek ere eskertzen duzuen etorri zama, eta hori asku, Joseba, Irune, Aitziber, eta Litz, nahi gozutenean, zen